Kaixo, ikusi mailako ikasle batzu gara. Urtengo ikasturte hasieran inguruneko arloan giza-gorputzeko aparatuan lantzen aritu ginen. Bideo honetan azken proiektuaren lanketa azalduko dizu. Lehen hiruhilekoan gorputzeko aparatuak ikasten aritu ginen, jarduera eta sistema ezberdinen bitartez. Gorputzan aurkitzen diren aparatuak landu genituen. Aparatu bakoitzaren atalak, prozesuak ikasiz. Lanak sendotzeko ikasle guztiok proiektu bat sortu genuen, aparatu bakoitzaren kamisetak egiten. Lan politak egin genituen. Inguruneko arloan gorputzeko aparatuak ikasten ari ginen. Bitartean gure proiektua martxan jarri genuen, kamiseta. Lehenengo aurretik aukeratu genuen diseinu bat paperean marraztu genuen. Ondoren, margotu eta hurrengo materiala prestatu genituen. Erabili genituen materialak izan ziren kamiseta bat, atal guztietako marrazkiak, goma eba, kola eta guraisak. Hasteko, guk aukeratutako aparatuaren zatiak moztu genituen. Ondoren, goma ebaren gainean itsatsi eta kamisetan ondo kokatu genituen. Lehen esan bezala, azkenean lortu genuen bakoitzak aukeratutako aparatuaren kamiseta egitu. Horrezan, PowerPointak ere egin genitu. Eta laugarren mailakoei aurkeztu beraiek gure gaia ondo ulertu dezaten. Eta hauek izan dira gure proiektuaren euskarri. Proiektu honetan asko ikasi dugu eta gainera kamiseta berriak lortu genitu. Espero dugu gure proiektua gustatu izana.